Garrantzitsua da, egaluzea eroste deun momentun, dala pixkat denboraldiaren hasieran, gehien bat, eta grasa gehien etortzean egaluzea, eta baita goxogo gatuko zegulako gutzako ez, eta baita eraitxago izan galako enbotatzeko. Orduan egaluzen sartuta, garrantzitsua kalidadezko bat erostea. Ja, azkenen, hasten baldin baga egaluze txar batekin, kontserba txarra izango da. Orduan lehenengo zatia. Geho baita, beti freskoa erostekoa eta denboraldin barrun sartzeala eta bere bedan sartzeana, ez? Dala, azkenen kalidade puntu hoi, gure kontserban diferentzia asko emango igu. Eta hemen oain bi forma o bi mota azkau. Bada kontserba oliotan, ja egostea egaluzea oliotan edo bestela uretan irakitekoa. Ni pertsonalki oliotan nahiagot, ezken beti gatuko zegu xamurragoa eta beti gozoa gatuko zegu. Oliotan egosi? Oliotan egosi, konfitauta, hori da. Normalena hemen ikustea da beti egaluzea hartu, moztu, nahi zuen bezala, ez? Normalena da rodajetan moztu, pixat, etxe baten, kristoa monta ez bolako, ez hori mozten, eta hoi uretan irakin, gatzakin, garantzitsua baita gatza, ureta. Baina nire nahiago eta adibidez oliotan jarri. Olio bat, olio baten, ez du izan behar virgen extra ez da ezer. Markau. Eta pixkat aromatiko bat sartuta, ez? Pimienta pixka bat, jengibre puntu bat, naranja azala baita, hoia bakoitzain nahi duena, ez? Baina basikoa oliotan sartuta. Oliotan sartu, egosi 60 graduta, gutxi gora bera, 40-50 minutu, ikusteko barruko haragia ja dena egosita daula. Hoi baita garrantzitsua da, azkenen osorikan egosi bazu egaluzea, azkenen kontserba batez hitz egiten egea, eta egongoa 6 hilabete seguraski aztuta, ordikan botata, jan arte. Orduan, horrekin bai, hoi da puntu bat, kritikoa, nontzu pixka baita ikusi bazu da, kontrolatu inbazu. Bain oliotan hoi eginda, atea oliotatik, eta epeltzen utzi. Behin epelduta botetan sartu. Eta olioi, azkenen da, olio bat, non egaluze guztia dena bota du, bere zapore guztia dakana, olioi erabiliko deu kontserba bera egiteko. Orduan tarrotan bota, egaluzea sartu, egaluzea azale gabe, mesedez. Bai, batzutan, ikustezuela, lagun batzuk etortzen ezkizula da, bai, botatu inde da ikustezu azal guztia hartzu guztu. Ea reino hemen. Egaluze gaixoa, zein diozun, aberia. Hori kendu eta olioa bota, goraino, garantzitsua da. Eta hori ne gusta ezait, 30 minutu gutxi gora bera reposatzen utzi. Zeratik, azkenen egaluzak inguna xurgatu ingo olioi. Eta ikusiko zu bi behatz gatuko zaizkizula. Berriz olioa bota, eta goraino eki bau, ezin du haize zerre zuki. Zazken, haizea uzten baldin badeu, gero esterilizatzeko momentu hortan haize hori geratu ingoa, eta bakteria edo zozei gatzeko posiblea dakau. Diozunean ezin du lairerik geratu, da atuna erabat estalita, edo kristalaren goraino. Kristalaren goraino. Iaia taparekin kontaktuan. Taparekin kontaktuan iaia. Otea goraino bete. Hori da. Hoi garrantzitsua, azkenen zuk kontserbaiteko garaien usten, haizea airea usten baldin bazu goian, bakteriak ibiltzeko bere momentuan izatea, eta gaina temperatura hoitan bakterioi proliferatzeko arriskua dakazu. Eta kontserba mundun hoi oso kontu askokin eduki bazu. Azkenen bakteria horiek dira erresistentea dira denboran, temperaturakin, eta te puen liarruna muy gorda. Horre, botulitisa edo izaten da askotan sor daiteken arrisku. Bakteria bizitza. Horregatik esateu adibidez, zu kontserba bat erostea jute zenen ikuste baldin bazua bombauta da hola, edo pixkat ikutzen baldin bazuta ez baldin badola bazio hoi sentsazio hoi, ez jateko. Osa, direktamente botatzeko. Ikusten baldin bazu... Taparen gainela pixkat kanporuntz edo hor plutx egin dezakezula. Hori, esan nahi du bi gauza esan nahi du. Lehenengo momentun esterilizauta da honen bazioa, ez dula haiz guztiak kendu, ez dula dena xurgatu, orduan haizea gatu ala hor, eta bakteriak normalen beraiek esango du jaten da proliferatzen hastegienen, gehienetan karbono dioksidoa botatzeu. Orduan horrek puztutzen du. Eta guk kontserban jartzen baldin badugu egaluze orain esan duzun bezala, eta uzten badugu goraino bete gabe, ikusten da. Hori ez dagoela jateko moduan? Bai, ikusten da. Notatzen da. Gero zu, imaginatu egiten deula eta tapan uzten deula bi behatz bat. Iste deu eta esterilizatu inbarra dago beti, bai. Orduan,
hartzezu potea eta botatzezu uretan jartzezu. Irakiten dagoen uretan. Ni normalmente gustatzen direktamente irakiten dagoen uretan botatzen, ze adibidez temperatura aldaketa handia baldin badago, botea hautsi daiteke eta ahizik egiteke. Ya está. Ya está. Amaitu da. Hor ez dago, hor super jun eroskia da hartu igual. Egaluze kontserba bat, ze uste dala bakarra jango zula urten. Ni gustatzen zait jartzea kazuela handi baten, ni normalen trapu bat jartziot behian, kontaktu nezeoteko ezken bitrozeramenakekin edo gasakin, urakin jarri, goraino, botek sartu eta irakitera eman. Irakitera eman, ordutxo bat, gutxi gora bera, pixkat ikusi arte, ja bazioa indula tarroa. Eta ja hoi, utzi. Ze gertatuko litzaidake haiza uzten baldin badu, haizoi ez zala jungo. Ezin gozun kapazitatea kentzeko, eta bazio sentsazio ez da egongo tarroan, eta botean. Karo, azkenen bakteria behar du elikadura eta oksigenoa behar du, gehien bat. Orduan, oksigenoa uzten baldin badeu, bakteria azingoa. Eta Utxune hori, aipatzen duzun, utxune hori egiteko, edo identifikatzeko, tapa bera barruruntz geratu dela da referentzia. Hori da, ikusiko tapa bere barruako sartuko pixka bat. Eta ikustezu, jazta. Edo bestela, errexena izatea normalen bat hartu utzi, eta ikusten baldin bazu ez tala irekitzen, edo klak iten baldin bau, jazta. Beraz, pixkat kurba konbexua egin behar du. Konbexua egin behar du. Eta hori ja, eukiko du ja dena. Bazioa egin da, esterilizauta, eta dena. Garantzitsua da hoi, pauso hoi baita oso zehatzak izatea gure posotan, azkenen hoi, arriskutsua izan daiteke, ez dia kasu asko ematen dezta, azkenen botulismoaren bakteria zaila da ateatzea, oso zikina izan behazu sukaldean hori ateatzeko, baina oso zikina. Gero baita, ez du itzengo, baina esku garbitu kontserbai baino lehen, igual baita, ez du esan, baina... Abixatzeare. Sukaldean aritu behar dugun aldiro. Aldiro. Pixkat, zerri batzuk ez izan, basikamente. Baina azkenen bakteria hori ez da erresa, ez da ateatzeko, oso deskuidauta izan barazu. Eta behin kontserba hori inda, ja badakau, normalen, gomendioa izatea 6 hilabete eukitzea kontserba hoi hor aparkauta utzi, eta gero ja normalen zuk udaran izate dugu momentua kontserbatzeko, negurako ja kontserba hoi indadako. Ez da zer kontserba txarra ongo alako, zer da, zu gaur kontserbatzen baldin bazu bihar jate dakazu. Baina bai gomendagarria dela denbora bat uztea, azkenen zapore guzti hartzeko eta dena egiteko. Hoi bai gomendia dela. Baina ez da ezer hilingo izula kontserba, ez? Pixkat baita gure ohitura hoi izatea, baina adibidez beste leku batzutan kontserbatzea sinonimoa da bihar jateko posibilitatea eukitzea. Guren kasun ez dugu hori euki eta bai euki deula tramu hori uste deula 6 hilabete, inkluso ni probauta azkat etxen indako kontserba 2 urtez ondoren, baina da zapore kontu bat, zapore da tekstura kontu bat. Eta non gorde? Nola gorde? Leku fresko baten. Leku fresko baten eta eguzki. Albada eguzki izpiri jaso bat, ez? Izpiri jaso bat, bai. Tipiko, etxen dakazula hor. Ardoa gordeko zenuken tokien. Bai, ardoa gordeko zenuken tokien. Dakazula etxen leku bat, batzutan guatzezeala gauza azkazula hor barrun, ostia gozten bilatzea, kontserba bat eukitzea, ez da ideia txarra, ez?